Baionako auzitegiak absolbitu egin ditu 23. korrikan migratzaileak Gipuzkoatik Lapurdira pasatzen lagundu izana egotzitako ekintzaileak. Pasaden urrian epaitu zituzten militanteak pertsonen trafikoko talde antolatuaren delitupean, 2024ko martxoan 36 migratzaileri ustez Irungo Santiago zubia zeharkatzen lagundu izanagatik. Fiskaltzak 1.000 eta 1.500 euro arteko isunak ezartzeak sigitu zuen, orain epaileak ordea errugabetzat jo ditu militanteok eta baztertu egin du eskakizuna. Bakarrik bizitzea onuragarria da adineko emakumezkoentzat. Halaxe azaleratu du behintzat Emakundek astearte honetan ezagutarazitako txostenak. Beste inorekin bizi ez diren emakume helduen bizikalitatea aztertu dute Euskal Autonomia Erkidegoan bakarrik bizi diren adineko emakumeak emandako baimen soziala ikerketan. Bertan izatutako datuen arabera, egunerokotasuna bere kabuz igarotzeak andreon bizikalitatea eta autonomia hobetzen ditu. Datorren martxoaren 17ko greba orokorrerako ezarritako zerbitzu minimoak gehiegikeria direla salatu dute gaurkoan ELA, LAB, Steilas, Hiru eta Etxalde sindikatuek. Hala, proposamen bateratua helarazi dio Euskal Gehiengo Sindikalak Euskal Autonomia Erkidegoko lan eta gizarte segurantzari euren irizpideak ezagutarazteko. Hego Euskal Herrirako gutxieneko soldata propioa eskuratzeko aldarrikapena du helburu martxoaren 17ko lan uzteak. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 17ko albistegira. Donostiako La Sirena aterpetxea harrera eta gizarteratze zentro gisa arituko da hemendik aurrera. Udalak jakinarazitakoaren arabera, azken garaietako desalojoek sortutako bizitegi larrialdiari erantzuteko hartu duten neurria. Donostiako La Sirena aterpetxea harrera eta gizarteratze zentro gisa irekiko dute urte osoan zehar. Udalak astelehen honetan adierazi duenez, azken urteotan izandako hustuketek eragindako bizitegi larrialdiari aurre egiteko hartu dute neurria. Martuteneko Agustindarren eraikina hustu ondoren 50 pertsona hartu zituen behin-behinean aterpetxeak. Hasiera batean neurriak martxora arte irautea aurre ikusi zuten. Baina adierazi dutenez, azken hilabeteko Herrerako pabiloiaren desalojoak agerian utzi du harrera eta gizarteratze baliabideak indartu beharra dagoela. Egoera honen aurrean Donostiako harrera sareak besteak beste hainbatetan eskatu dio udalari La Sirena urte osoan irekitzeko eta honen egoera hobetzeko. Orain, udalak hala egin du La Sirena modu egonkorrean gizarte zerbitzuen sareko zentro bihurtzeko erabakia hartuz. Hala ere, harrera sareak egituratutako ohar batean salatu zuen ere, ez zaiela onargarria iruditzen udalak honen aurrean soilik 40 plaza dituen aterpetxea izatea baliabide bakarra. Honen aurrean, Jon Insausti Donostiako alkateak ohartarazi du errealitateak udalaren gaitasuna gainditzen duela eta egoerari aurre egiteko beste erakundeen laguntza ere beharrezkoa dela. La Sirenak 100 plaza dauzka, egun 60 daude okupatuta. Eta bertan aurrez aurrera daukagun errealitateak, bada 200 pertsona inguru daudela. Beraz, errealitateak gainditu egiten du geure esku hartze gaitasuna. Horregatik, adierazi izan dut, honi aurre egiteko besten laguntza ere behar dugula. AEK Korrikak Euskal Herritik kanpo dauden euskal komunitateak bultzatu nahi ditu korrika munduan ekimenaren bitartez. Euskarak mugarik ez duela adierazi dute, baita komunitate nortasuna partekatu nahi dutela ere beste hizkuntza gutxitu batzurekin. Eta zuek korrikan egingo duzuen kilometroa badakizue, gogoratu dagoeneko eskuragarri duzuela gure webgunean bideoa erreserbatzeko aukera. Sartu amaika.eus/24 korrika atarian eta ez galdu zuen aukera. AEK Korrikak korrika mundua egitasmoa martxan jarri du Euskarak mugarik ez duela aldarrikatzeko.
Ekimenaren bidez, munduan barrena antolatzen diren aldibereko korrikak saretu eta indartu nahi dituzte diasporako euskaldunak zein euskara ikasleak aktibatuz. Era berean, korrikak bere ahizpa txikiak ere bultzatu nahi ditu bretoiera, oksitaniera eta katalana bezalako hizkuntza gutxituak komunitateen arteko elkartasuna sendotzeko. Euskal Herritik kanpo ere hainbat korrika antolatzen ari dituzte, euskaletxeek, euskara ikasleek eta laguntzaileek sustatuta. Helburua diasporako euskaldunak saretu eta euskararen aldeko mezua mundura zabaltzea da. Herrialde bakoitzean modu ezberdinetan antolatzen badituzte ere, guztiek partekatzen dute xede bera, euskara erdigunean jartzea eta komunitatea aktibatzea. Korrika munduan egitasmoak zubilana egiten du Euskal Herriaren eta munduko euskal komunitatearen artean. AEK-aren arabera, ekimenak euskararen nazioarteko irudia indartzen du eta euskararen aldeko mugimendu globala auspotzen du, hizkuntza gutxituen arteko aliantzak sustatuz. Bestalde, Etxepare institutorekin elkarlanean, 5. antolatu dute nazioarteko bideolehiaketa. Bi kategoria izango ditu, batetik munduko euskal etxeetatik bidalitako bideoak, bestetik nazioarteko unibertsitateetatik jasotako lanak. Halaber, korrika Bilbora iristen denean, martxoaren 29an, Etxeparegunea eskainiko diete ahizpa txikiei, hizkuntza gutxituen arteko topagune eta erakusleio gisa. Bat-batean festivaleko kartela aurkeztu dute gaur goizean Gasteizko Jimila aretoan. Bertan izan da Maite de Felipe. Maiatzaren 15 eta 16an Gasteizen ospatuko den bat-batean jaialdiaren kartel osoa aurkeztu dute. 45 taldek eta 19 DJk Mendizabalako oholtzak hartuko dituzte. Gasteizen maiatzaren 15 eta 16an ospatuko den bat-batean jaialdiaren kartel osoa aurkeztu dute astearte honetan Jimilaz aretoan. Azaldu dutenez guztira 45 talde eta 19 DJ arituko dira Mendizabalako gunean egongo diren 5 eszenatokietan. Antolatzaileek jakinarazi dute egungo musikaren aniztasunaren eta aberastasunaren aldeko apostua berretsi nahi dutela. Jende txiki asko leku txikitan gauza txikiak eginez mundua alda dezake. Bat-batean hau da, ospakizun bat, bai, baina ekarpen txiki bat ere. Bada, musika, kultura eta gizarte sarea gertutik indartzeko. Gasteiztik Euskal Herrira. Hoiek horrela bat-batean jaialdiaren helburua plazaratu dute antolatzaileek, tokiko taldeei protagonismoa eman eta euskal eszenan dauden estiloen aniztasuna balioan jarri. Horregatik ohartarazi dute kartelean dauden proposamen askok sarritan jaialdi handietan lekua aurkitzeko zailtasunak dituztela. Normalean izen txikiagoak izateagatik bigarren planoan geratzen direla. Astearte honetan gehitu dituzten azken musikariak iragarri dituzte. Hoien artean Gozategi, Kaos Etiliko, Los Pilotes, Marusak, Sustrai Berriak eta Saturdays Kids. Era berean martxoaren hasieran artisten eguneko banaketa zabalduko dutela adierazi du antolakuntzak. Jada sarrera fisikoak eskuragarri daude Hor dago tabernan. Gaurkoan indarkeria edo gehiegikeria poliziala eta eredu poliziala bera izango ditugu hizpide, izan ere 2 urte bete berri dira 2024ko inauterietan Tolosan ertzaintzaren pilotakada batek Xuarpazos gaztea begian zauritu zuenetik eta guzti honi buruz hitz egiteko gonbidatu ditugu gaurkoan Xuarpazos bera eta bera eta Jon Pazos ere. Eguerdion bioi, mila esker, gonbidapena onartu izanagatik. Zuei, esker. Hasteko jendea kokatuko dugu gertaerei dagokienez eta duela 2 urte gertatutako horri buruz. Zer gertatu zen egun hartan? Egun hortan, Tolosako inauteritan geuden, festa giron, kuadriako batani, joan ginen kale batetik gora, jende asko ikusi genuen igotzen kale hortatik, eta ez genekin ze pasatzen zen. Ez da egita 16 urte genezkan, da esan, ze pasatzean ikustea joan ginen gora, kale batetik gora, da soldadu kalea atea ginen, eta ja ertzainak ikusi genituen, kaskokin eta antidisturbiok. Da han geuden ikusten ze pasatzen zen, eta ez genuen ikusi hola, ez da egit, ze grabea bezala itzala pasatzen, gure burua ez genuen ikusten arriskun. Da, hor gatu ginen ikusten, da, oitako baten, ez nun kontuatu gabe, kartutxo batek eman ziren.
Da, hor usteotik, ez da ikusten. Kalea jendez gainezka zehola komentatzen duzu, eta ertzaintza bertan kargatzen hasi zela, kalea jendez beteta zegoela ikusita nola da posible alako zerbait gertatu izana? Egia da, azkenean oso sinesteko zaila izatea, horlakotan, ez? Kale bat festa giroan, jendez beteta dagoela, parrandan, inauteritan, eta horlako batian ertzainak kalea hartzea eta tiroka hastea, inongo kontutan eduki gabe, ze kalteek eta ze ondoriok sortu ditzazkean, ez? Ezin da sinetxi, ez? Baina azkenen errealidadea hori da. Azkenen hauek sartu zian, tiroka hasi zian, 16 tirola bota zituen, eta aitako bat, Xuar nere semeari eskudiko begian jo zion, ez? Beste neska bat baita ere zauritua egon duzan, beste ondoko kale batean, eta, bueno, ez zeuen proporzionaltasunez behaiek esate buena, beha proporzioz guztiz jokatze duela, ez zeuen alakoa arriskua beraientzako kale baten tiroka hastea, ez? Goizeko 4 eta 4 den inguru, eta berabez jositako kale bat, egun potente bat, Tolosan, egun hortan, eta tiroka hastea, ez? Sakabanatzeko, jendea. Ezin da, onartezina, era. 2 urte igaro osteko ikuspegi horrekin ikusita gertakaria, Xuar, zu zer moduz hau zer sentitzen duzu 2 urte eta gero gertakari hauei dagokienez? Ez dakit, ja, 2 urte eta gero, dena, bueno, igual segitzaula, eta ez dakit, alde batea zela utzi atela, eta ez dakit, hori pentsatze batzutan. Osea, batek ardurak hartu daitula azkenen. Eta Jon, familiak nola ematen du halako gertakari bat? Bueno, ez oso egoera xamurrian, egia esan, azkenen 2 urte hauek izan duia oso gogorrak, bai psikologikoki, bai moralki, era guztitan. Azkenen, hasi zanetikan amets gaizto hau, ilun hau, azkenen, Xuarrak esatuzun bezala, azkenen ere Xuarrei tratatu jote 16 urte zazkan, eta lehendabiziko egunetikan, instituzio aldetikan, erkoreka zana, Erne Salburua zana, votazion tratua, errespetu faltaz, eta kokatzen, istiluetan parten ari zarela, istiluetan parte hartzen ari zala, eta etzala kasualidadea, Xuar bertan, gau hortan, arne hotea, kale hortan, eta zehozer antolatuta zeuela izala moduan kokatu nahi izun duzun, nire semea, eta esatezu, bazirudien ja kale borroka aipatu hartzula, talde antolatua zala, beraien kontra, eta denak gezurra galanta, ez? Azkenen Xuar parrandan zegoen, etzun ezer egin, etzun boteiarik bota, erkorekak aipatuzun bezala Xuar institutuan parten ari zarela, eta boteia botatzen ari zala, eta gero azkenen irudi batzu konfirmatzeue, Xuar etzegoela ezer jaurtitzen, eta etzegoela institutuetan parten ari, ez? Osea, parranda giroan zegoen. Ertzaintzak baditu izatez protokoloak halako jaurtigaiak erabiltzea arautzen dutenak. Ez dakit, kasu honetan, jada argitu den edo ez, ertzaintzak protokolo hori jarraitu zuen edo ez. Guri esan ziguen protokoloa dena behiek jarraitu zuela. Guain. Gurustetan eta santziguna, ertzaintza kale batean tiroka sartzeko, beraien benetazko integridade fisikoa, benetazko arriskuan egon mardula, holako aktuazio bat egiteko. Hauek, saldu zuen, bataia kanpal bat egongo balitz bezala, soldadu kalean,
eta imagen batzuk guk ikusita ez da hola, ez da hala, eta beste neurri batzutan, eta beste modu batean, hoi disolbatzeko ere, beste teknika batzuk, edo hain prestatuta dauden horiek, ez? Azkenean errexena izan duen, tiroka hastea, ez? Disolbatzeko, ez? Non tabernako istilu bat, liskar bat, hasi izan, eta azkenean hauek tiroka bukatzegu, ez? Eredu poliziala eta jarrera polizialean ere aldaketa batzuk beharko liratekela aipatu duzu. Eredu polizial berri horrek, berritu horrek, nolakoa izan behar luke zuen edo zure ustetan? Hombre, azken finean ez, garbi dago, bueno, modelo polizial bat, gorputz polizial bat, edo mar baldin badu, izan da diala, ertzaintza behan ez, esaten duen bezala, herri zaintza, ez? Hau da, babestu behar dizunean, zaintzeko. Bai, eta egia da, nik hau esan da, jende asko esan da, bai, baina istilu gertatzen denean, eta bueno, aktuazioa, baina aktuazio polizial bat, indarkerian, polizia, bere indarra erabiltzeko, neurtu behar dituzte, zein da momentua indarroi erabiltzeko, osea, ez edo kasutan. Gaina, Tolosako inauteritan etziala sartzen horrela, urtiak. Eta, hoi, nik uste, neurtu behar dela, jaigiruan, jendea edan da bestea, hauek, hola sartzea, ez dute espero jendia songainean palma eta tematea, zu tiruka hastea. Erantzuna egongoa, baina bihaiek saldu zuten bezala, hor bataiak kanpala, jendea jaurtitzen, neurtu gardia egoerak. Azkenen, diskarra bai disolbatzeko, baina lehen aipatu zuten bezala, ez? Hauek prestatuta daude, eta nik ez dut uste, eta ez dut uste izangoan ikan modu bakarra saiesteko movida bat, historia bat, kalean, kale baten tiroka sartzea. Ez? Genen, komplexua da, ez da erreza, baina bai eztabaidatu behar da oso ondo, azkenean ez eredua bakarri baizik eta jarrera, ez? Jarrera. Eta ikusita dago, gorputz polizialen barrenian, zen motatako jende asko dagoen, eta hauek ez dihoazte, hola kaixo egunon, herriaren gana, azkenean, gauza asko dira, batzutan zetrato emate izuen, nola zuzentzen dian jendearen gana baita ere, ez? Askok, ez dut esango denak. Garbi dago, modu korrektuan egongo janak, baina askok, garbi dago zenolako kalainati datozen. Eta hoi ikusi barkoa. Epaitzea aipatu duzu, prozesu judiziala martxan ere jarri zenuten, gertakariak argitu ahal izateko, bitan artxibatu du justiziak kasua, uler dezakezute halako erabakirik? Bigarrengoz, azkenan, bigarrengoz aldiz artxibatu zuen, behintzaia xuar deklaratuta. Behintzat aukera eman zuten deklaratzea, porque lehendabiziko auzi artxibatu zanean, xuarreri ez zion deklarazioik hartu epaileak. Hau da, sistema judiziala barrenetik ere, ez zuten kontutan hartu, xuarren hitza pertsona bezala, bere eskubidea, bere hitzez, azaltzea, bizitutakoa gau hartan. Artxibatu zen. Hor ere, ertzaintzaren aktuazioa proportzionala izan du zen. Hoi zen, artxibatzeko zea. Helegitea jarri izan juzgado provintzialian, zai egon ginen erantzuna, azkenen onartu zen, berreirik izan, kasua, eta hortan bai, xuar deklaratzera pasatu zen. Hau ere, deklaratzea pasatu zen, egia da xuarrentzako somaseri izan duzela, porque, berak deklaratu nahi zuen, bere hitzekin, eta karga bat kendu zen, ez?
psikologikoki baita ere, ez? Behintzat, aukera eman zuten, entzun izatea, epailearen aurrean. Baina, bueno, deklarazio hori ere izan duzan nahiko itxusia. Porque, bueno, ertzainen abokatua bertan zegoen baita ere, deklaratzen du, eta hortikan egun gutxita, aste gutxita, epaileak erabakitzen du artxibatzea berriz ere. Artxibatzen du, betiko moduan, ez? Ertzaintzaren aktuazioa proportzionala da, baina harrigarria da, porque geha bateatzeak gardentasun txosten bat Eusko Jaurlaritzakoa, beraien atletikan, nun punto batean, aparta batean jartzen du eta bilaureko hartzen dute, gau hortan, ertzaintzak ez zuela ondo jokatu. Eta karo, geho epaileak artxibatzen du, kasua, bigarrengo aldiz, aktuazio poliziala proportzionala izan dela. Eta gardentasun txostenian, Eusko Jaurlaritzako gardentasun txostenian, jartzen du, egun hortan ertzainak ez zuela ondo jokatu. Osea, orduan esatezu, ezagit, sistema hau, ez di joala ondo. Ez di joala ondo, hauek impunidade guztia dakaten, babestuta, eta momentu batean gaz bat esateizu eta geho bestia. Baina, xuar, familia, lagunak, guztiak, hor gaude. Aztuak, eta igual dio. Dauden koste ekonomiko dazkeon familian, bituen koste ekonomikoak guk arduratu behar izan du deu. Altzan moduan, altzan neurrian eta laguntzakin. Eusko Jaurlaritzatik balima da, aztu. Osea, itxoin eta itxoin. Denbora bukatzen ari zaigu elkarrizketa honetarako, azkeneko galdera botako dizuet labur erantzuteko. Zer espero dezakegu datozen hilabete hontan, kasuari dagokionez, bigarren artxibatze honen ostean berriz ere elegitea aurkeztu duzu, zer espero dezakegu, eta zeinek hartu beharko lituzke egoera honen erantzukizun politikoak? Ardura hartzearen kasuarekiko, nigo uste instituzionalki, Eusko Jaurlaritzak, politika mailan, garbi da, baten bat, ez dakit zein, baina barri esan inguruan eta bakarren bat gehiago, ardurak hartu beharko dituztela. Olako historioak ezin dira aislatuta gehatu. Osea, Suarre bere gunean 16 urte zituen. Inork ez zuen ardurik hartu. 2 urte geroare, hemen inork ez du ezerre ipatzen. Ardurak, politikoki, Eusko Jaurlaritzan baten batek hartu beharko ditu. Baten bat ipurdia guzti beharko du, edo baten bat jarri beharko du hor, baina ardurak hartu beharko ditula, baten batek garbi dago. Ez dakatela intentzioik, ikusi da, 2 urte pasadia eta Suarretaz paso egin duen. Guk azkenean, justizia, egitea eta erreparazioa. Eta ardurak hartu ditzazken. Osea, nire semeak dazkan kalte atzearezinak bere begian, nire semeari bizia izorratu dira. Osea, bai, ikasketan, bai, arlo lanean hasteko arluan, osea, izan doia 2 urte gogorrak, oso gogorrak, eta guen badiro, pixkat lasaiago, azkenean, bizitza normala alde moduan iten jarraitu behar dugu, eta beak jarraitu behar dugu bere bizitzarekin. Baina ez dago izaten erraza bideo guzti jo. Azken hitz hauekin amaituko dugu gaurkoan elkarrizketa, kasuarekin jarraituko dugu, azken hilabetetan bezala. Xuar, Jon, mila esker gurekin hitz egitea onartu izanagatik. Zuei. Mila esker. Gaurkoan, Haren Esei eta Sua taldearen arteko elkarlanarekin amaituko dugu albistegia, biharra izan abesterekin hain zuzen ere. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.